gauza guztiekin gertatzen den moduan, aurtengo efemeride garrantzitsu honi amaiera iritsi zaio, eta benetan amaiera pozgarria da, ilusioz eta itxaropenez betetzen gaituena. Pentsatu besterik ez dugu, egin behar hori dela 10 urte ikusi dugun arratsalde luze horretan, momentu horretan jakingo bagenu zein izango litzateken edo zer gertatuko zen urrengo 10 urteetan zein izango litzateken gure erreakzioa, ez? Segurezki, antxe bertan udaletxe plazan hasiko ginen saltoka eta ez dakit, ez? Ta oihuka eta dantzan. Bi buru argazki hoien arteko, ez? Konparaketatik atera dezakegun baloraziorik adierazgarriena dudarik gabe. Momentu hartan eta aurreko urteetan ere, Nafarroan, Iruñan, pertsona euskaldunak, langileak, ezkerrekoak, emakumeak, erregimenarentzat normalak, arruntak ez ginen hoiek, pertsona hoiek, bigarren plano batetan egon ginen, eta ikusezin bihurtuta urteetan zehar. Eta Euskal Herria Bilduri esker, Euskal Herria Bilduren atzean dauden milaka pertsona, milaka herritarren lana eta ahaleginari esker, aldaketa iritsi zen hiri honetara, eta ez bakarrik hiri honetara, baizik eta beste herri eta hiri askotara ere. Eta horregatik Euskal Herria Bildu bilakatu zen hemen Nafarroan lehen indar municipalista. Eta horregatik, diot beti, entzun diazue 1000 aldiz, eta gaur ere berriro esanen dut, Euskal Herria Bildu dela herri zahar eta zigortu honek inoiz sortu duen aldaketa tresnarik eraginkorrena eta garrantzitsuena. Orain dela 10 urte, hemen, Nafarroan, hemen, Iruñetik oso gertu, Iruñerrian, eskuinak lasai gobernatzen zuen, harrokeriaz eta bazterkeriatik. 10 urte beranduago gaur egun erregimena hankaz gora dagoela ikusten dugu, amarru guztiak maigaineratu ditugulako. Gero eta gehiago dira privilegio horiek onartzen ez dituzten herritarrak eta Euskal Herria Bildu prozesu horretan ezinbestekoa izan da. Pasa den astean ikusi izan dugu, egonda egunkarietan, egonda komunikabide guztietan, sare sozialetan, Euskal Herria Bildutik hemen Iruñan egin ditugun salaketa guztiak, mundu guztiak dakizki, eta horregatik da hain garrantzitsua Euskal Herria Bildu, horregatik zarete zuek horren garrantzitsuak. Iruña mundura, aniztasunera, elkartasunera irekitzen ari da, eta jada ezin gaituzte berriro itxi, ezin gaituzte ikusezin bilakatu. Ateak zabaldu ditugu eta kolorez eta aniztasunez jantzi dugu gure errealitatea. Iruña eredu bat da eta une honetan eredugarria da Euskal Herria guztiarentzat, posible denaren eredua alegia. Gaur geuk erakutsi geniolako Iruñari, Nafarroari eta Euskal Herria guztiari zer egiteko kapazak garen eta ze modutan egin ahalko genuen hori modu jator eta zintzo eta bertakoa eta gainera demokratikoagoa. Horregatik aurre eta modu hortan aurre egin genion eskuinari ustelkeria salatzen eta argitzen, aldaketan eragiten, bestelako kudeaketa ereduak bultzatzen, pertsona guztien eskubideak erdialdean paratzen, politika feministak eta jasangarriak sustatzen eta politika sozialetan erreferente bilakatzen. Eta dagoeneko posiblea izan dena posible izango da berriro ere. Geuk erakutsitako gauzak egiteko modua inoiz baino biziago dago, gero eta gertuago dago. Aldaketa, maiuskulekin, ez da iraganeko kontu bat, geroa baizik. Gero eta gertuago dagoen futurua da. Abiadura handian hurbiltzen ari den errealitatea. Bistan dago jada, posible egingo dugu berriro. Eta utziazue amaitzen ezagutzen nauzue, historialari gisan, esateko orain, justu, egun hauetan, orain dela 500 urte, Nafarroa independientea eta libre zela esaten. Konkista latz bat jasan eta gero 1512an,
1521 maiatza eta ekainean, eta epe labur batez izan bazen ere, Nafarroak berreskuratu zuen bere independentzia. Orduan, egun hauetan, orain dela 500 urte, Iruñeko udalaren ordezkariak esan zuen hitz hauek. Nafarroa askea da, berriro jasandako morrontza alde batera bota dugulako. Hitzez hitz esan zuen agirietan idatzita dago. 1521 ekainaren 30ean askatasun hori, behin-behineko askatasun hori galdu zen, baina hitz horiek gaur egun bere esanahia mantentzen dute. Nafarroa hark bizirik irauten duelako. Iruñak, Europako estatu baten hiriburua izateko jaio zen, hiriak harresiez eta zabalgunez beteriko historia izan du. Beti alaia eta zoriontsua izan ez den historia. Horregatik, gaur, urte garrantzitsu honetan eta zita honekin amaitzeko momentuan, 2015an nire lehenengo interbentzioan zerrendaburu bezala erabilitako hitzak berreskuratu nahiko nituzke. Argako hiri zaharrak inoiz baino gehiago behar du zabalgune berri bat, ilusioz eta irudimenez beteriko laugarren zabalgunea, molde zahar eta zaharkituekin apurtuko duena. Gure esku dago izan zitekeen hiri dizdiratsu ura berreskuratzea, benetan tematzen bagara ikusiko dugu. Nafarroa eta Euskal Herria libreak lortuko ditugu. Biba zuek eta gora Euskal Herria bildu!